Donostiako udala eta Bagera euskaltzalen elkartea elkarlanean ari dira antolatzen Donostiako euskaraldia. Maiatzaren 15-tik 25-era egingo da eta 11 enbaxadore izango ditu ekimena ospotu eta parte hartzea sustatzeko. Horiek dira Sara Zuzai abeslaria, Jose Miguel Ayerza Adegiko zuzendari nagusia, Maialen Barzenaek euskaltegiko irakaslea, Jon Garaño zine zuzendaria, Laura Txamor moda aditu eta aurkezlea, Borja Gote surflaria eta youtuberra, Edurne Ormazabal tabakalerako zuzendaria, Xabier Zabal eta sokaldaria, Joseba Mondaren ikasbide elkarteko idazkaria, Unai Ribera DJ eta Txurdi Realaren maskota. 11 lagun horiek denetariko erronkak hartu dituzte euskaraldirako. Enpresa munduan esaterako euskara sustatzea eta prentsaurrekoetan euskara gehiago erabiltzea, tabakaleraren programazio publikoan euskararen presentzia handitzea, euskara ez galtzea eta gaztetako mailari eustea, edota euskara ikasten ari diren ingurukoekin lehen hitza euskaraz egitea. Batzuk ahobizi rol hartuko dute eta beste batzuk belarri prestena. Ahobiziek ulertzen duten guzti euskaraz hitz egingo diete. Lehen hitza beti euskaraz egingo dute eta euskaraz ulertzen dutenekin euskaraz jarraituko dute. Belarri prestak berriz gutxienez euskara ulertzen duten kideak dira eta gainerakoi euskaraz aritzeko gonbidapena luzatuko diete. Belarri prestek ez dute beti euskaraz egingo aldiro erabakiko dute, baina beraiei euskaraz egitea nahi dute. Donostiako sektore eta gizarteko eragilei beraien 11koak sortzeko deia egin diete. 11koak osatzea euskarazko harremanak eta hizkuntza ohiturak aldatzeko bide eraginkorra izan daitekeelakoan. Zuk ere parte hartu nahi baduzu izen emata ezinbestekoa izango da. Horretarako izen ematea martxoaren 15an zabalduko da euskaraldia.eus webgunean. Bate egin aurtengo leiloarekin. Elkar mugituz egingo dugu.